Normalean INEF beti ondo da, normalean. Orduan, aurten ez dakigu, ze badakizu zelan taldeko, INEFeko hiru dauz, Espainekin, ez dakigu zelan ibilgo diren, baina normalean beti ondo dauz. Eta gainera bere zelaietan jolasten dabe. Gainera aurten bidaiak luzeak izango dira, ezta Madrileko taldeak denak faduran, baina gero 3 bidaia Koruñara eta Kataluniara. Bai, Holanda, urtero aldatzen da, igez joan gine Madrilera, eta Barcelonakoek edo Gerona eta Koruñakoek etorri ziren, eta orten agu joan behar garara. Bidaia luzea, bai, putada bada, baina Holanda, badakigu Holandela, larun normalean larun batean goaz, lo egiten duguan, eta, bueno, hortik, ez da arazorik egon behar, baina bai da kanpoan euren zelaian jolasten dugula. Zer helburu dauka aurtengo denboraldiako getxo arteak? Nire asmoa hasieran zen, etxeko lau partiduak irabazi, eta kanpoko partidu bat irabazi bebai, ez dugu lortu, ez dakit orain ez daki egite, zer izango den. Nik espero dut gorantza joateko, baina ikasi behar dugu dana eta ikusi behar dugu partidua zer aldatzeko gorantza joateko.